Ekainan murgilduta gaude, temperatura leunak ditugu, eguzkia atera da, eta enpresek bere aurkezpenak egiten hasi dira urrian, azaroan eta urtearen azken txampan ikusiko ditugun produktu eta zerbitzuak aurkeztu. Soiek izan dira haien artean bideojokoen enpresak aste honetan zehar, asteburuan eta baita urrengo astean aurkezpenak egingo dituztenak, eta Apple ere bere aurkezpena egin du garatzaileen konferentzia irekita, hainbat aurkezpen egin ditu bere sistema operatiboen arloan. Kuriosa izan da aurkezpena, arraroa, egoera arraro batean dago Apple bere garatzaileekin, beraz aurkezpena ez da beste urteetan izango zen bezelakoa, baina aurkezpena egin dute parte batetik, eta horri buruz hitz egingo dugu programa honetan, baita Google edo hainbat webgunen kontuei buruz hitz egingo dugu urrengo orduan zehar, teknologiari buruz hitz egiten dugulako hemen programa honetan, sarean zeharen, eta betikoekin egingo dugu berba. Urrengo 60 minutuak gurekin bat egin nahi baduzue, hemen gaude, sarean zehar. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu, Ekitaldi bat kontatu? gure hankasartzea kritikatu, Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Hasieran esan dugun bezala, teknologiari buruz hitz egingo dugu sarean zehar honetan, beste guztietan egiten dugun bezala, baina gaur Apple tartetxo handia hartuko digu astearen lehenengo partean, haien aste izan delako azkenean aurkezpenak eta garatzailei bideratutako ekitaldi hori antolatu duterako. Eta hori guztiari buruz, eta beste gauza batzui buruz hitz egiteko, nirekin bi astean behin bezala, hemen daukat, Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Ze moduz ikusi duzu orokorrean astea eta gertatu direnak? Bueno, gertatu direin bat gauza, Apple alde batera utzita, baina batez ere, programa honetan esan duzun bezala, pizkat konzentrazioa jarriko dugu Appleen mobidetan, Appleek aurkeztu dituen hainbat gauzetaz komentatuz, baina, esan dudan bezala, beste gauza interesgarria gertatu dira ere, Horiek ikusiko ditugu programa honetan. Eta esan dakoa, Appleko aurkezpena pizkat banatuz eta ikusi ze gertatu den, komentatu dugun bezala garatzaileen konferentzia horretan izan da, konferentzia virtuala, ez dute fizikoki ezer egin, aprobetxatu dute bideo batean bere egoitzaren hainbat tarte eta hainbat leku erakusteko, eta sistema operatiboei buruz hitz egin dute batez ere. Esaten nuen hasieran momentu komplikatuan dagoela Apple bere garatzaileekin azkenean, parte handi bat dagoelako eskatzen aldaketak, eta azken finean diru gehiago ikusi nahi dute Apple Storen egiten dituzten salmentak direla eta
Eta bestetik Apple, hor, eutsi du bere posizioa eta ez du aldaketarik egin nahi. Beraz, aurkezpenean eta gainera hor publiko bezala ez zegoenez inor, aprobetxatu dute beste gauza batzui buruz hitz egiteko, ez bereziki garatzailei inporta zaienari buruz, baizik eta, gauza orokorragoei buruz. Adibidez, iOS 15ean jarri dituzten berriak. Bai, hasi dezakegu iOS 15, Appleen sistema operatiboaren belaunaldi berriari buruz hitz egiten, non berezikoki aipatu genezakegun berriak izan direla FaceTime adibidez, Appleren bideo deien aplikazio hau, puntu garrantzitsuenetako bat izan da, nobedaden mailan, iOS 14 arte aplikazioa oso erraza zen, baina telelanaren bumarekin, lehia ja gehitu dagoelako, motz geratzen zen, eta horregatik iOS 15ekin berrikuntza estreinatu ditu, ala nola, espazioko audioa, soinu arastua, grid video, erretratu modua, share play edo dei estekak. Dei esteka hoiekin, adibidez, aplikazioa bateragarri izango da Android eta Windows gailuekin eta nabigatzaile bidez konektatu ahal izango dira Chrome edo Edge. Bideo bidaltzea hoie bai H.264 kodifikazioarekin bateragarria izatea eskatzen du. Baina, hor, lotzen baditu, perfecto. Horrek galtzen du, modu praktiko batean, edo zin pertsona FaceTimeko bideo dei batera txartzera, ez badaukazu Appleko gailu bat, ezin duzu FaceTimeko dei hori hasi, baina edo zin pertsona gonbidatu aldizu bideo dei horretara. Ez dagoela gaizki. Baita ere, jakinarazpen sistema aldatu dute, iOS 15 konzentrazio modua estreinatzen duelako, erabiltzaileak erabilera profil bat aukeratu behar du, ala nola, pertsonala, edo lanekoa, edo bestelakoa, eta horrela hasierako pantalla diseinatu ahal izango da, ze jakinarazpen iristen diren aukeratu, eta oroar sistemarekiko erabilera eta interakzio agertoki desberdinak ezarri. Eta baita ere aipatu dezakegu wallet berria, non kreditu txartelak, kontziratze txartelak, eta beste txartel batzuk gordetzeko iOS aplikazioak giltza digitalen poltsiko virtuala delako. Horren barruan sartzen dira autoko giltzak, adibidez, hoteletako txartelak, eta beste sistema batzuk, ala nola parke tematiko, adibidez Disney World, eta beste batzuk. Walletekin orain arte gertatzen den bezala, giltzak Apple Watchekin partekatu ahalko dira, eta mugikorra zein smartwatch etxera sartzeko, autoa irekiteko, baita identifikatzeko balioko dute. Estatu Batuetan baita ere gida baimena bezalako dokumentua gordetzeko balioko dute, eta oraingoz herrialde horretako estatu batzuentzat geratuko da, udazkenean beraz ikusiko dugu herrialde gehiagotara iristen den, hemen Espainian badakigu posible dela DGT-ren aplikazioarekin egitea biaia gauza berbera edo gauza berbera. Ez dakit gidoian gero daukagunero ez, baina suposatzen dut ez dugula tartetxo handirik izango komentatzeko Europar Batasunak horrelako sistema ere martxan jarri nahi duela. Hau da, mugikorrean zure karneta, zure identifikazio digitala eta zure gidatze baimena eramateko sistema bat martxan jarri nahi dute bere kabuz, kakotxen artean. Europar Batasunak garatu nahi du estandar bat, eta gero ja estandar hoietara sartu edo gehitu enpresak, administrazioak eta bar. Badaukagu idoian, baina nahi baduzu momentuz geratuko gara Appleekin, eta gero ja Europar Batasunaren berria etortzen denean, Espero dut denbora izatea, Europar Batasunaren berria baino lehen, beste gauza gehiago dauzkagulako. Ikusiko dugu. Baina noiz eta non izango dugu iOS 15 hau? Hori da galdera nagusia, zeren urrian aterako dela, espero da, baina ez dute data konkretuki argitaratu, eta iPhone 6s eta berriagokin bateragarria izango dela, baita ere espero da, baina... espero da, hori ofiziala da. Hori ofiziala da? Apple esan du, iOS 15 iPadOS bezala izango dela 2015ko gailuekin bateragarria eta berriagoak. Vale, orduan, iPhone 6S adibidez nirea, apropos erosi nuena pentsatuz, 2 edo 3 bertsio izango zituela eguneraketetan, ez, lau izaten ari ditu. Baina nola funtzionatzen dute? Kontatuko duzu esperientzia etortzen denean? Kontatuko dut, baina gainera aipagarria eta azpigarria
delako 7 urte beteko dituelako ja gailu hau merkatuan eguneraketa urteroko eguneraketekin. Orduan, iOS bertso berria argitaratzen denean, urrian, kontatuko dizuet, ze egin den. Oso ondo. Sistema operatiboz aldatuz, bueno, Keynote hau egia esan da oso transversala izan da, adibidez FaceTimeko berriak edo jakinarazpen berriak ere beste sistema operatiboetan izango ditugulako, Macen sistema operatiboan, iPad OS-en baita, orduan iPad OS-en konkretuki eta beste sistema operatiboetan ez dute berri handirik jarri, baina gauzatxoak badaude iPadeko sistema operatiborako. Bai, gogoratzen badugu Appleek iPaderako iOS bertsio berezia sortzeko proiektu bat hasi zuten orain dela gutxi, eta baita ere gailu horien barruak M1 prozesadorea jarri zuten. Orduan, erabaki horiek zentzu handiago da dute iPad OS 15 heltzearekin tablet hau multimedia kontsumitzeko gailuak soilik izatetik urruntzen jarraitzen baituelako, eta ordenagailu eramangarrien alternatiba benetan erabilgarri izatera hurbiltzen delako, multitarea funtzionago betuta, teklatu laster bideo osoagoak, eta zure gaitasunaren kodea baita ere zuzenean idaztearen hobekuntzekin. Bai, hori da, azkenean, bideratu dute iPad OS hori ordenagailu txiki bezala funtzionatzeko. Honekin batera, WatchOS pasatuko dugu osasuneko kontuak komentatu dituzterako, eta orokorrean hoiek izan dira fitness, berriak. osasuna, eta baita ere kontatu duguna wallet aplikazioa eta hainbat gauza zure erlojuarekin txartelak eta NFC sistemak ordaintzeko erabiltzen dituztela, baina ez da berria. Baina bai berria da, MacOSen jarri duten ezaugarri bat iPadekin batera funtzionatzeko. Bai, MacOSentzako sistema berria, deitzen dela Monterey, iritsi dela, eta funtzio garrantzitsuenetako bat, adibidez, Universal Control da. Gailu batetik bestera kurtsorea mugituz, gure Mac eta iPad maneiatzea ahalbidetzen duen funtzio berri bat. Era berean Mac trackpada erabil dezakegu, iPada kontrolatzeko, horrela dispositiboen artean partekatutako multitarea esperientzia bat den bezala. Bigarren pantalla edo hirugarren pantalla, ja, depende zen bat daukasun. Baina ez da bakarrik bigarren pantalla izatea, baizik eta teklatu eta software batekin wifi bitartez edozein gauza egin gabe kakotxen artean Appleko moduan, kontrolatu alduzula, 3 Mac edo 2 Mac eta iPad bat, edo 2 iPad eta Mac bat, horrelako alternatibak zeuden, adibidez Synology, deitzen zen programa hori, non bateratu alzenuen hainbat ordenagailu teklatu eta sagu berdinarekin kontrolatzeko, baina orain errezago Appleko sistema honekin. Jarritu, jarraitzeko baita ere aipatu dezakegu iClouden bertsio berria, iCloud Plus, Disney Plus bezala. Apple jarri duten. Prentza oharrean adierazi duenez Private Relay iCloud Plusekin iristen den funtzionalitate bat da, eta erabiltzaileak interneten duen pribautasuna hobetzera bideratuta dago. Zuzenean iClouden integratuta, erabiltzaile aukera ematen die webgunean modu seguruagoan eta pribatuagoan konektatzeko eta nabigatzeko. Funtzionaltasunak VPN gisa jokatzen du, naiz eta Apple ez duen izendatu nahi izan horrela. Diotenez, zure Safari nabigatzailean Private Relay lehenetsitako trafiko guztia zifratzen du, era berean informazioa bi sistema desberdinetatik pasatzen da, lehenengoa erabiltzailearen benetako helbidea IP anonimo batekin eskutatzea arduratzen da, webguneak bere kokapena zehaztu ez desan. Bigarrenak bizitatu nahi den webgunea deszifratu eta bere helmugara bidaltzen du. Sistema horiek, erabiltzaileak hobeto babesten ditu, beren nortasuna eta interneteko kokapena, VPN batek egiten duen ia gauza bera, baina gian personalizazio funtzio gutxiagorekin, adibidez, ezin baitugu gure kokapena aukeratu. En zuzen ere, hori da VPN-eren erakargarritasun handienetako. Hori da kontua, azkenean VPN hauek, VPN deitzen dela berez Virtual Private Network, azken urteotan ikusi dugu famatuak egin direla,
enpresa askok erabiltzen ari dituzterako enpresarako sarera konektatzeko. Eta horretarako erabiltzen da normalean. Zu beste sarean egonda, zure enpresa edo zure bulegoaren sarera konektatzeko. Eta modu seguruan errekurtsoak partekatzeko. Hortik aurrera, zertarako erabili da azken urtetan, batez ere, erabili da erabiltzailea beste herrialde batean kokatzeko, despistatu naiz, barkatu. Beste herrialde batean kokatzeko. Orduan horrekin adibidez ikusi dezakezu Holandako, imaginatu Holandako Netflixeko edukiak Espainiatik. Bai, eta hainbat aplikazio atera dira horrelako sistemak egiteko. Vale. Orduan, beraz, VPN bat ez dizu pribautasunarik ematen. Egia da, modu kolateral bezala, Applek esaten duena, egiten duela. Batetik, zure IP bidea eskutatu, baina egia da, VPN-aren hornitzailea zure IP bide benetazkoa gorde behar duela segurtasun kontuak direla eta beste partetik trafiko hori zifratuta joten da puntu batetik bestera, baina beste puntu horretan, hau da zure VPN zerbitzaria dagoen puntuan desifratzen da eta jarraitzen du trafikoa internetera. Orduan, bueno, segurtasun kontuak VPN-en kasuan ez dira. Batez ere VPN-ak erabiltzen dira erabilgarriak direrako, bere erabilgarritasun printzipala izateko, baina segurtasun kontuak ez dira. De hecho, urte askotan ikusi dugu nola VPN sistema asko puskatu direla eta hortik datuak hartu dituztela. Orduan, suposatzen da, edo imaginatzen da, hobeto esan da, Appleko sistema hau VPN bikoitz bat dela, hau da, VPN bat beste batera konektatzen dena, eta jazta. Baina, egia da, Opera bere momentuan ere berdin egin zuela, VPN sistema bat jarri zuela defektuz bere nabigatzailean. Hala ere, funtzionalitate hau polemika pizkatxo batekin etorri da, aukera hori ez dela eskuragarri egongo Txinan, Saudi Arabian, Bielorrusian, Kolombian, Egipton, Kazajistanen, Hegoafrikan, Turkmenistanen, Ugandan eta Filipinetan ere. Eta horrek agerian uzten du Asiako erraldoiak Applen operatzeko eskatzen duen mesedea. A ber, nola kontatu aldizuet. Txinari esaten badiozu, begira, Appleko gailu guztietan defektuz egongo da aktibatuta, VPN bezalako zerbitzu bat dena, beste edonork ez jakiteko erabiltzaileak segiten duten. Txina esaten du, ate hori, ikusten duzu ate hori, hortik irten, punto, fuera. Baina kuriosoa da, zeren Apple pribautasoen arloan duen jarrera oso importantea edo oso potentea edo adibidez, esan dezakegu estatu batuetan oso fuerte jun direla gobernuaren aurka, beren erabiltzaileen eta bezeroen pribautasunaren alde, eta Txinan gauza guztiz desberdina da. Eskatzen dutenean hor pribautasuna esartzea, Applek esaten du ziboana. Claro, aurre aldaketa bat dago. Txinan legeak gauza konkretu batzuk esaten ditu, eta haien artean herritarren kontrola legean daukate, orduan, ez duzu legea jarraitu nahi Txinan, ez joan Txinara. Estatu batuetan Apple egiten du legeen barruan egin alduen lobby mediatikoa edo politikoa, esan dezakegu kakotxen artean. Orduan, claro, estatu batuetan legeak ez du behartzen inori adibidez inteligentzia sistemak altzera iPhone bat desifratxera, adibide bat jarrita. Baina gauza kuriosoa bat da, ez naiz tema saldatu nahi, ez da nola baiteko demagogia egin, baina justu sare sozialetan ikusi dezakegu nola Pride Month-en betiko estaba da, konpainiak segun zen herrialdetan operatzen duten Pride Month a tope edo ez dakigu ezer. Claro.
Orduan, hombre, eske Rusian... Eta beraiei esaten diete, bueno, esaten dietena. Claro, eske, adibidez, kasu horrekin... Interesados, edo kasu horrekin... hipokritas, edo... Rusian operatzen baduzu, ezin duzu arrotasun Bai. edozein egin Rusian debekatuta dagoelako. Eta txilotzen zaituztelako, bai. Bai, eta enpresa herrialdetik bota aldutelako, Bai. eta gero beste konsekuentzia hainbat konsekuentzia. Eta hori guztia. Hori... Kritikatzen da. Hori kritikatzen da, baina normala da, parte batean normala da, zu ez duzulako zure enpresa herrialde batetik kaleratu nahi. Beste kontu Eta bat... enpresa basaela, es aktivismo. Horretan sartu... Baina, bueno, baita ere esan alduzu, bale, orduan beste lekuan ez egiten duzulako marketing moduan. Edo bai, edo ez, edo alduzu egin, edo ezin duzu... Edo herrialdetik... edo adibidez Rusiatik kanpo... Nahi duzu baina ezin duzu, edo alduzu, edo egiten duzu dirua ematen duelako. Betiko eztabaida. Bai, hori da betiko kontua, baina bueno, Appleen kasuan gailu guztietan jarri nahi badute eta efektuz jarri nahi badute horrelako pribautasun sistema, egia da herrialde batzutan desaktibatu behar dutela, bestela ezin dutelako gailuak saldu Txinan, baina ez bakarrik Txinan, beste herrialde batzuk ere komentatu ditugu. Egin dugun birpaso honekin, badirudi ez dutela garatxelei buruz ezer aurkeztu, gauzatxoak aurkeztu dituzte, baina aurkezpen nagusian iaz dute ezer jarri, eta gainera komentatu duguna. Watch OS tarte hori izan da pasaden aurkezpenaren replika berdina, kopia-pega. Ia. Galdera da, norentzat egiten diren aurkezpen hauek, jadanik jakinda aurkezpenak ez direla fisikoak, edo nor sartu aldela ikustera. Orduan ja, zure publikoa ez da bakarri garatzeleak, hor zure anfiteatroan daudela, Claro, ez da zure publiko fisikoa. Eta zenbat erabiltzaile ikusten ari zaituzte momentu honetan. Claro, hori da kontua. Streaming bidez ezin duzula manaiatu edo esan konkretuki zenbat diren garatxeilek eta zenbat ez diren garatxeilek. Orduan, uste dut aurkezpen zabalagoa egin dutela, pentsatuz publiko orokorra dagoela hor beste aldean. Baina egia da ere Apple eta garatxeileen erlazioa lehen komentatu duen bezala nahiko arraro dagoela momentu honetan. En fin. Uste dut ja bukatu aldugula ez daukagula Appleko tartearekin. Appleko tartearekin, bai. Berri guzti hauek urrian aurkeztuko, urrian karleratuko dira, ioseko bertso berriarekin, eta iraia urrian gutxi gora bera, ziurrenik egingo duten iPhone berrien aurkezpenarekin batera. Betaia kaleratu dute, hobeto esan da, orduan Appleko garatzeileak basarete edo garatzeileak kontuak badaukazue, frogatu alduzue iOS 15 hau, edo bestela, urrira itxoin. Begira, ez dugu komentatu mapen kontua. Justu urrengo berria Google eta Google Mapsi buruz izango da, baina Apple ere bere mapei aldaketa bat eman dio, bakarrik 10 herrialdetan, hori egia da, Estatu Batuetan, Kanadan, uste dute Erresuma Batuan, Frantzian, Alemanian eta Espainian, edo horrelako zerbait. Baina bertso berri bat egiten ari dute, non lehenik eta bain 3Dko edifizioak daude, hori oso ondo dago, baina edifizio konkretu batzuetan egin dute, ez Google egiten duen bezala irudiekin egiten duena, baizik eta 3Dko forma ematen dio, baina maparen irudiekin, baizik eta Appleko kasuan egin dute ikonotxoekin. Orduan, Estatu Batuetako hainbat leku konkretuetan
marrastu dute. Onartu behar dut ez nagoela oso ondo informatuta, eta orduan ez naizela autoritate hau esateko, baina nik ulertzen dudan arabera, Google Maps eta Apple Mapsen desberdintasuna ez da jaungoikoa eta morroiaren artekoa. Ez dakit. Hartuko dut baietz bezala. Azkenean, ez dakit ez da Mapen aplikazioa hemen daukat. A ber, Mapen, Apple Mapseko aplikazioan ia gauza guztiak agertzen dira, aldaketak dira gutxiak dira, gainera azken bertsioan ere garraio publikoan informazioa jarri zuten, beraz hemen ere metroko lineak eta bar ikusi aldira eta metroko informazioa eta horrelakoak. Orduan, aldaketa ez da hainbeste, adibidez, begira, kuriositate bezala, hemen Bilboko tartetxo hau ikusten, hemen agertzen da N, ez du enfokatzen, hemen agertzen da N364, 364 bezala, horrelako txorradak, ez da euskate 364 esan dut, baina da 634. Horrelako txorradak ez dute guztiz zehatzak eta bar, baina, bueno, horretaz aparte, diferentzia ez da hainbestekoa. Gaur egun, ia kale guztiak dauka. Ia guztiak dauka jarrita. Apple Maps ia kale guztiak jarrita daukan bitartean. Google Mapsek adimen artifiziala erabiliko du gidariak bat-batean frenatzea eragiten duten eta arriskuak izan daitezkeen uneak edo istripuen kausak detektatzeko. Aplikazioak une horiek noiz gertatuko diren detektatu ahal izango du, saiestu ahal esateko, eta horrelako 100 milioi une ekidin ditzateketela uste dute. Halaber, bat-bateko balastatzea eragiten duten puntu horiek antzeman ahal izatea bilatzen da. Gainera Google lanean ari da bat-bateko balastatze hori edo istripu bat eragiten duten beste faktore batzuk identifikatzeko, dela eguneko unea, dela obrak edo ikuspena. Datoi esker, erabiltzaileari ibilbide seguruago bat iradokia ahal izango zaio istripuren bat izateko aukera gutxiago dakoen lekuetan. Ze polita, ze ondo. Hori oso gaizki atera daiteke. Eta esango dizut zergatik. Zu ezagutzen duzu Waymo enpresa. Bai, baina ez dut inoiz frogatu. Google ezin duzu frogatu, bakarrik dagoela estatu batuetako uste dut herrialde batean. Google martxan jarri zuen bere taxi robotikoak, gidaririk gabekoak, eta taxia bere kabuz egiten ditu mugimendu guztiak. Claro, estatu batuetan superficie oso handiak dituztenez, kasu askotan dauzkate kale oso zuzenak eta oso luzeak, eta gero eskuinera edo eskerrera joateko karril auxiliarrak edo. Ze gertatzen ari zaio azken hilabetetan Waymoko adimenari detektatzen duela bide zuzen batetik joatea arriskutsuagoa dela, azkarrago joaten delako, eta eskerretik edo eskuinetik sartu aldirelako beste auto batzuk. Orduan, erruta batzuk eta bide batzuk aukeratzean, nahiago du auzoetatik birak egitea, bide zuzen batetik sartzea baino. Orduan, claro, hau, teknologia hoekin, teorikoki seguruagoa da, bide agian motelago batetik joatea, baina, claro, optimoa, ez da optimoa. Orduan, denbora diferentzia ez da inbeste, izango dira 1-2 minutu, baina, claro, egiten duzu sugearena 2 edo 3 edo 4 auzoetatik. Gauza bat esango dizut, eta hori ja leku askotara aplikatu aldut, zeren eta leku askotaran makinak kentzen dituzte pertsonak gauzak egiteko, edo zein gauza,
eta nik batzutan entzuten dudana, makinen trebetasunak beiti gutxiesten ditugu, da makinak erroreak akatzak egiten dituzte, bai, baina zenbat akatsa egiten dituzte pertsonak. Hau da, zenbat aldiz ikusten duzu egunkarietan makina bat istripu batez izan duela, eta zenbat aldiz, izaten du istripu bat pertsona batek. Joan zaitez egun batean zigor arloetako juzgadora. Epaitegietara. Bai, mesedez. Hori ez da prentsan agertzen, baina ez da bat hilero. Hori egia da. Baina beste partetik ere irizpideak ezberdinak dira, eta ziurrenik... Makinak perfektoak edo ezer? Ez, perfektoak edo ezer, ez... Perfekto ez dago ezer, baina ez dut implantatuko makina bat perfektoa ez den arte. Baina bere alternatiba, perfekto, baino askoz urrunago dagoen pertsonak dira. Kontua ez da perfektoak izatea, edo ez, kontua da irizpide bat estremora eramaten duzunean, azkenean, bai, makina bere lana egiten du, baina ematen duen denbora gehiegizkoa dela. Orduan, egia da... Hasieran, eta gero, hau da, esan nahi duzut, kasu, komentatzen nahi nizun kasuan, bide zuzen batetik joaten baduzu, 5 minutu tardatuko duzu, eta auzoaren barrualdetik joaten baduzu, 6-7 minutu tardako duzu. Orduan, kontua da... Baina helburua da azkar heltzea edo sano heltzea. Biak, ahal bada... Bueno, baina zein jarriko zenuke prioritate gehienean? Hori da kontua, ez dela prioritate gehiena izatea, baizik eta oreka bat egon behar dela bien artean. Oreka bat ez. Oso gazteleraz otro refrán erabiltzen duguna, más vale perder un minuto en la vida, bueno, badakizuzu. Que perder la vida. Hori gehiengo jendea onartzen du. Bai, baina, a ber, nire reflexioa da, azkenean oso kritikoak garela. Uste zure kasuan muturretan jarri zarela. Dela, azkarrago joatea edo ez heltzea. Justu erdian dago azkar joatea eta bide seguru batetik egitea. Orduan, en fin. Hau da, 6 minutu eta erdi eta 200 hildako? Orain momentu ordean 5 minututan eta 500 hildako? Ez, kontxo, baina... Edo 6 minututan eta 0 hildako. A ber, nire ustez... Errealista izan da... Firma jarri. Ez, errealista... Zeinean jartzen duzu. Borja, errealista izan da... errealitatea hartu zoiek ez dira zenbakiak. Orduan, adibidez, Waymoreko sistema honetan ez da hainbat hildako egongo direla. Ez, sistemak bere irizpidea aplikatzeakoan behin eta berriro azkenean muturrera joan dela, eta duela 2 hilabete egiten zituen bideak askoz logikoagoak ziren gaur egiten dituen bideak baino. Orduan, hori da Googleen sistema berri honen arriskua, gehiagizkoa izatea. Arriskua 2 minutu galtzea bizitzean bada, nire ustez, arrisku oraingoz... Uste dut duzula nire puntua... Onargarria da, nire ustez onargarria da momentuz. Gero ja, esaten baduzu beste gauza bat gertatzen direla, da esplosio bat gertatzen bada, edo barrankotik bera botatzen badu kotxea, beste gauza bat esango nuke, baina 2 minutu galdu. Mesedez. Muturretara joan, zara, baina, bueno, Google beste gauza batzuk aurkeztu ditu edo, Bai, Googleek beste trebetasun berri bat iragarri du Espainiako Google Pixel baten jabeek segurtasunarekin lotura handia duen esperientzia izan desaten. Aplikazio hori gure ibilgailuak istripurik izan badu, mugimendu sentsoreen eta mikrofonoaren soinuen bidez deszifratzeko gai da. Zerbait gaizki joan dela susmatzen badu, harik eta volumen handieneko deia egingo du erabiltzaileari laguntza behar duen galdetuz. Erabiltzaileak erantzuten ez badu berehala deituko du larrialdietara. Informazio gehiago ere ematen du, larrialdietako laguntza zer motatakoa behar den eskatzerakoan, aladora mediku laguntza, subiltzaileena edo poliziarena. Hori, baita ere esan behar da, kotxe gehiago inkorporatzen dutelako, segurtasun neurri oso efiziente bat delako. Bai.
Azkenik, Google bere blog ofizialean aipatu duen bezala, irailetik aurrera aldaketa berriak sartuko ditu indarrean Android sistema operatiboan, Europar Batasunean eta Erresuma Batuan. Konpainia konfigurazio pantaiak 12 bilaketa motor erakutsiko ditu, hau da, zuzenean lehiakidei erakutsiko die, ordaindu beharrik izan gabe, Microsoft baita ere behartu behar zuten bezala Internet Explorer ez erabiltzeko aukerak emoteko. Amabiak ez ditu jarriko baizik eta amabien arteko aukera emango dizu bata erabiltzeko bilatzaile horretan. Así que, erakutsiko diku hasieran Windowsek egiten zuen bezala. Bai, eso aukeratzeko bat eta ja horrekin geratzen zara. Google izatea nahi baduzu, Google erabili dezakezu eta jazta. Azken astean izan dugu ere agian asteko edo hilabeteko edo esan ahal nuke urteko ordurik komplikatuena. Bueno, niretzat ez, egia esan da, baina egon da jende asko arazoak izan zituela pasaden astelenean, usten dut izan zela, kainaren sortien, asteartean, pasaden asteartean ordu horribiliz bat izan zuten. Ordu betez mundu mailako 100 webgune erorita izan dira eta arazoak 12 justu Euskal Herrian, gutxienez Euskal Herriko ordubiak 12 pasatxo zirenean hasi zireten eta sare sozialetan, Twitch edo Reddit edo Amazon, PayPal, Spotify, modu plataformak, baita ere The Guardian, The New York Times, Financial Times, Le Monde edo EITB, baita ere arazoak izan zituen. Errudun nagusia edo errudun bakarra izan dago kaos honetan. Content Delivery Network, beren sigletan CDN, Fastly izenekoa. CDN zertarako erabiltzen da, geografikoki banatutako zerbitzari sareak dira, web horriei beren edukiak munduko edozein lekutan azkar eta modu seguruak entregatzen laguntzen dietenak. Hau da, egunero nabigatzen dugun horri asko leku fisiko bakar batean kokatuta daude, eta beraz bertara sartzeko daukaten guztia bere zerbitzaritik gure gailura bidali behar dituzte, eta bata bestearen gandik zenbat eta urrunago egon, orduanetan diagoa da kargatzeko denbora eta are okerragoa erabiltzailearen esperientzia. Hori da. Fastlyren beherakadak agerian utzi du telekomunikazioen funtsezko puntu batean hornitzaile bakar baten mendekotasuna erabakigarria izan daitekela hornitzaile horrek modu masiboan utzi egiten badu. Webgune horiek dituzten zerbitzaria kontuan hartu gabe, esan dugun bezala, bere propioak, baita ere Amazon Web Service, Azure, Google Cloud edo beste batzuk guztiek funtzionatzeari utzi diote Fastly erori egin delako. Hori da gutxi gora bera kontua. Azkenean CDN horrelako zerbitzuak Amazon Web Service ere eta beste batzuk emate Akamai duela urte asko errege izan zena horrelako sistemak implantatzen. Arazoa azkenean da hornitzaile batean edo bi edo hirutan jartzen badugu interneteko zerbitzu guztiak eta Amazonekin gertatzen ari da. Amazon Web Service zerbitzari asko eta asko daukalako eta webgune asko ez nuke esango internetaren gehiena, baina gutxi gora bera dagoela hor, orduan, claro, utzi egiten badu, uste duela hilabete batzuk komentatu genuela, Internet of Things gailu hoien akatzak Amazon Web Service akatz bat izan zuelako. Orduan, hori da azkenean kontua. Beitu, ze tortzen da momentu honetan nire burmuinera. The IT Crowd, gaztelera los informáticos serian, internet hor kutsa batean sartuta zeukaten hor txantxa. Horrelako ez kutsa batean, baina, bueno, depende ze handia den kutsa, zenbait interneteren parte asko hor barruan daude.
Hori egia da. Bai, kasu honetan Fastly eta baita ere Amazon Web Serviceen Hori gutxienez, internet dezentralizatu bat egin arte, Silicon Valley egiten zuten serian bezala. Eske internet dezentralizatua bazegoen. Duela ez asko Amazon eta beste hornitzaile batzuk bere zerbitzari sare tremendoak implantatu baino lehen, interneta dezentralizatuta zegoen. Orduan, esan dezagu, azken urteetan rezentralizatu dela, edo birzentralizatu dela, edo... Zentralizatu dela. Bai, zentralizatu da, bai. Internet ez delako inoiz zentrala izan, hasi zenean, unibertsitateen arteko komunikazioak egiteko sare bat izaten zen. Orduan, unibertsitate bakoitza bere zerbitzarian, bere mobidak izaten zuen, eta hori guztiz dezentralizatuta zegoen. Gaur egun hornitzaile batzuk potere asko eta bezero asko bereganatu dutenez, ez dago hain dezentralizatuta eta hori kronifikatzen doa. Baina, bueno, nahiago dugu eta gaur egungo joera orokorra da presioa ikustea onurak baino. Bueno, hori da kontua baita ere interneteko zerbitzuen arloan edo. Bi berri gehiago formatu luzean komentatuko ditugu, baina ez oso luzean, bata COVID ziurtagi digitalaren hasiera. Bai, jarriko dute justu egun batean edo aste batean, ziurtagirri horik QR kode bat du eta aukera emango du sendagaien Europako agentziak onartutako txertoetako batetin txertatuta gaudela edo arriskurik ez dakarrela egiaztatzeko azken 6 hilabetetan birusa gainditu dugula edo PCR batean 72 ordu edo antigenoen test batean 48 ordu negatibo eman dugula erakusten baituelako. Ikusten baduzue ez dugu pasaporte hitza esan, pasaportearen kontua baztertu duelako Europar Batasunak eta orain bilatzen dena da ziurtagiri digital bateratu bat egitea. Hau da, 3 kasu hauetan, PCR antigenoen testa edo bakunazioa jaso baduzu, formatu bateratu bat izatea, guztiok izateko, ziurtagiri berdina, datu berdinekin, eta gutxi gora bera garantia berdinekin. Osasun eskumen hauek autonomia erkidegoen esku daude, eta momentuz ez dut ikusi hemen Euskadin zer egingo duten, edo nola egingo duten, baina esan behar da horrez gain osasun ministerioak webgune espezifiko bat sortu duela COVID ziurtagiri digitala eskatzeko. Beren egoitza elektronikoaren bidez, sartuz beren webgunean dokumentu hau deskargatu ahal izango dugu. Ziurtagiria eskuratzeko 2 aukera ditugu, ziurtagiri digitalen bidez edo... Esabatu, klabe iraunkorra eta autofirma hau ez delako Euskadin gertatuko. Ez hori da estatuerako webgunean. Baina badakizu, estatu mailan gauzak bide batera joaten direla, Euskadin ziurrenik ziurtagiri hau jarriko dute osasun karpetan, orduan osasun karpetara sartzeko, eskuratu baku edo zure ziurtagiri digitala izenpe.eus webgunean. Bai, baina hori ez badago, baita ere ziurtagiri digital baten bidez, zure NAN elektronikoa edo FNMT batekin, edo baita ere, momentuz, Espainiako webgunera juten basara, klabe iraunkorra eta autofirma programaren bidez, egin daiteke. Baina esan dakoa, momentuz. Euskadin bizi basara ziurrenik autofirma eta klabe permanente eta besako dizo, ez daukago eser. Vale, hori egia da. Baina... Arrela egiten direla gauzak, Borja. Alden modura, barroan gaudenean, 3 ziurtagiri motetako bat aukeratu izango duru, txertatuta gaudela, edo COVID-19 pasatu dugula, edo duela gutxi test bat egin dugun kontuan hartuta. Oso ondo, eta beste berri bat ez dela... ez dakit.
en fin, ez daukat argi ez da nola aurkeztu. Izenburuarekin ikusiko duzu. Teknologia handiek, teknologia enpresa handiek zergen 15% ordainduko duten, lan egiten duten herrialdetan. Bai. Zergei buruz hitz egingo dugu. Zergatik ez? Bai, zergatik ez, zergei buruz hitz egin dugu hainbat alditan. Eta kasu hau importantea da, zeren G7ko kide diren herrialdeak, hau da Alemania, Kanada, Estatu Batua, Frantzia, Italia, Japonia eta Erresuma Batua, akordio bat iritzi dira pasaden asteburuan multinazional handiek gutxienez sozietaten gaineteko zergen 15% ordain dezaten negozia sortzen duten herrialde guztietan, zergak beren egoitzak edo filialak ezarrita dituzten lurraldean soilik ordaindu beharrean, hau zen beren sistema orain arte. Gainera, G7ko kideek ezarri dute zergaren 100% handiagoa izango dela. 20%koa, enpresaren irabazi margina herrialdean 110%tik gorakoa denean. Hau da, 1,5% minimo bat da, baina gora joan alda, zeren dakizunez, edo dakigunez askok, hemen adibidez Espainian sozietate tipo arrunta, esan badugu horrela, 100% delako. Ordun, Europar Batasunak ari hori hartuta, Europar Batasuna jarduten duten eta bi ekitaldian jarraian 750 milioi euro baino gehiago fakturatzen dituzten enpresak edo subsidiarioak txosten publiko bat aurkeztera behartzeko ituna egin eta egun gutxira eginda akordio hori. Txosten horretan lortutako irabaziak eta ordaindutako tasak herrialde adierazi behar dituzten. Eta behera jun Espainiako gobernuak estatuko aldizkari ofizialaetan argitaratu du artikulu gehigarri batzu gehitu zaizkiola zenbait zerbitzu digitalen gaineko zergari buruzko legari, Google tasa izenaz eragutzen denari, multinazional teknologikoek zerbitzu ematen dieten bezeroen miaketa optimizatzeko. Neurri horiekin Espainiako zerga administrazioak zehatzmea jakin nahi du zenbat bezero dituzten teknologia handiek gure herrialdean, gure mugen barruan benetan ematen dizkieten zerbitzuen tasa hau kobratzeko. Google tasaren legea zabaltzeak zehazten du zerbitzu digitalak zergapetzeko non eman diren zehaztu behar dela. Eta hemendik aurrera zerga aplikatzen den lurraldean egindakotza joko direla erabiltzailea bertan fisikoki dagoenean. Horretarako gobernuak adierazi du bezeroen gailuak geolokalizatzeko teknologiak erabiliko direla. Hori azkenean izango da edo itzulpena izango da hilabete gutxitan ezingo duzula jaso Spotify A, B herberetan dagoen enpresaren faktura, baizik eta Spotify Spain S.A. horreako zerbait fakturatuko dizu zure Spotifyko akontuaren arpidetza, haiek behartuta daudelako hemen zergak horrela da. Eta hau guztia komentatuta, guazen ordenagailuak usten badit, guazen berri azkarretara. Berri azkarrak, sarean zehar. Eta lehenengo berri azkarra. Lehenengo berri azkarra, IKEA bere arpidetza eredua ekarri du Espainiara Renchesteren eskutik altzarien alokairurako. Renchester hau bi Espainiarrek sortu duten enpresa bat da, altzarie alokairuan oinarrituta, altzarien Netflix moduko bat, balitz bezala, eta Furnish bezalako beste herrialde batzuetan zeuden beste zerbitzu batzuen antzera. Akordio horriekin orain IKEAko produktuak hainbat arpidetza ereduen bidez alokatu daitezke nahi den denboraren arabera. Ze denbora? Hilabete batetik 36 hilabetera bitartekoak izan aldira, da hilabetetik hilabetera arte, ondoren 18, 24, 36 hilabetera jauzi egingo da. Beraz, zenbat eta denbora gehiago kontratatu, orduan eta txikiagoa izango da hileko artikulu baten alokairu prezioa. Oraingoz, Madrilen, Bartzelonan, Valentzian eta Malagan dago zerbitzua eta espero dute urrengo urteetan bestera eramatea. Eta kuota ez baduzu ordaintzen, zure etxetik eramango dute sofa, komoda, oea eta guztia. Urrengo berria WhatsAppi buruz. Bai, WhatsApp amore eman du zerbitzua erabiltzen jarraitu ahal izango duzu pribautasun politika berria onartu gabe. Gogoratzen badu WhatsAppek pribautasun politika berria onartzeari uko egiten zioten erabiltzaientzako zerbitzuaren funtzio nagusiak baliogabetzeko mehatxua egin zuen nazioarteko erreakzio negatibo baten erdian, atzera pausuak ja emateko, eta atzera pausu ematen dute, orain ja murrizketak ezabatzen hasi dira oraingoz behintzat. Hala ere,
Telegram eta Signal aurkarien mezularitza plataforma gorakada izan dute deskargetan, WhatsApp pribautasun politika berria onartzeko epe muga iragarri zuenetik. WhatsApp pribautasun politika berria bertan bera usteko edo bere esarpena mugatzeko presioa egin dute hainbat agintari federalek eguneratzeak datuak babesteko tokiko araudiak urratzen dituela argudiatuz. Bueno, badakizue orduan, WhatsApp erabiltzen jarraitzeko ez duzuela ezer egin behar, eta WhatsApp ez erabiltzeko are gutxiago. Eta azkenik, dibortzioa izan dugu eBay eta PayPal baratu dira, zergatik. Bai, baina bakarrik saltzaileko baimenik. Hau da, saltzaile soilik eragingo die horrek eta erosleek PayPal erabiltzen jarraitu ahal izango dute dendan ordaintzeko. Baina, esan dugun bezala, saltzaileek ezingo dute dirua PayPalen jaso bankuko kontu bat eman beharko dutelako. Hori eragozpen bat da askorentzat PayPalen kontua duen jendea baitago bankuen kontuen ez duena. Horregatik ez darritzekoa saltzaile asko eBayren aurkako boikota egitera animatzen aritzea. Esan duzu PayPal kontua daukatela bankuko kontua izan gabe, hori legalki ez da posible, teknikoki bai, baina legalki... Bueno, legalki ez dakit zergatik, ez da posible. PayPalekoa kontu bat egiten duzunean... Espainian gutxienez, legal ja depende zer herrialdetan. PayPalekoa kontua egiten duzunean, eskatzen dizu bankuko akuntu bat verifikatzea. Eta hori, bueno, bankuen ez dakit beste modu daude, baina bueno. Gero kendu alduzu edo zure dirua inoiz ez eramatea bankuko... Kuriosoa, badakizu zer egin duen hau eBay, ez du egin legea dela eta, edo mehatxu ofizialak direla eta, edo administrazioa, edo isunak, edo ezer. Aldaketa egiteko gakoa da PayPalek komisioa kobratzen zizkiela erabiltzaileei salmenten dirua jasotzeagatik, eta zati horretatik ebai ez zuen dirurik ikusten, salmenten komisioekin bakarri geratuz. Horregatik PayPaleko komisioa kenduta, saltzaileek diru gehiago jasoko lukete eta eBayri ordaindu. Amigo, hor dago benetan... Poderoso caballero. Hori da. Titulol. Eta berri asko izan dere, azken berria geratzen zaigu, titulol. Berri sorpresa niretzak ez dakit zei buruzkoa izango den, baina harritzeko izango dela ziur. Begira, Appleekin hasi gara programa eta Appleekin bukatuko dugu Inigo. Historio oso polit batekin. Infinite Loop hori itxiko dugu. Historio 2016an hasi zen 21 urteko emakume batek Appleren zerbitzu teknikoari iPhonea konpontzeko eskatu zionean. Kalifornian konpainiak baimendutako tailer batean. Handik gutxira bere argazki biluziak eta sexu bideoak Facebookeko bere profilean argitaratu zituen. Berak igo izan ez balitu bezala. Guztira 10 bat irudi eta bideo pribatu filtratu zituzten eta eskaeraren arabera biktimaren lagunek argazki honek bere profileak agertu zirela jakinarazi zituztenean, bakarrik ezabatu zituzten Facebooketik. Bezero baten pribautasuna urratu zuen eta noski Applek langileak kaleratu zituen. Orain ia, 5 urte geroago, Applek biktimarekin hainbat $1.000.000 konpentsazioa adostu du gertatutakoagatik. Apple gomendatzen die bezero guztiei beren gailua konpontzera bidal ditzatela, ahal izan ez gero beren gailuan berrabiaraztea zerbitzu teknikoa bidali horretik. Teknikariek sistemara sartzea behar dutelako lana egiteko. Eske hori da kontua. Duela gutxi nire mugikorrean, nire iPhonean aldatu nuen bateria, eta zerbitzu teknikoko teknikaria eskatu zidan nire desblokeo zenbakia. Eta pentsatu nuen, zertarako behar duzu? Osea, quiero decir, bateria aldatu behar duzu, diagnostiko herramienta bat egon beharko litzateke haientzat, bateria nola dagoen ikusteko, eta punto. Ez duzu sistema operatiboaren ezer ukitu behar. Zergatik ez dute diagnostiko sistema hori ez dut ulertzen. Claro, bai, mundu idealista batean, bai, esan dezakezu, bueno, ezabatu zure iPhonea zerbitzu teknikora eraman baino lehen, baina eske denbora asko ematen du lehenengo iCloudeko kopia egitea, eta gero nire iPhonea berriz jasotzen dudanean iCloudeko kopia hori berreskuratu behar dut. Orduan,
Chico, de verdad, ez daukate beste sistema bat? Ba, Kupertinoko konpainiak adierazi duenez hainbat urte daramatzate bazkideen pribautasun protokoloak eta baimendutako zerbitzu teknikoak gogortzeko neurriak hartzen, baina hau gertatu daiteke. Borja, ez kontatu ezer gehiago. Ez kontatu ezer gehiago. Ez que... Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Ba, honaino heldu da sarean zehar 319 hau, Borja, azken parte honetara gonbidatu zaitut, edo bultzatu zaitut hobeto esan da, esateko edo galdetzeko urrengo programan. Bueno, urrengo programak aurreratu behar dizut, bideojokoen atala izango dugula, asteburu honetan eiruak eman duena komentatzeko. Baina urrengo programa denboraldiaren azkenengo programa da. Bai, ekainan bukatuko dugu denboraldia, burgesak bihurtu garelako. Baina galdera garrantzitsuena da, urrengo denboraldian, iraian edo urrian, urrengo denboraldian, sarean zehar gehiago izango dugu? Itxoin beharko dugu azken programar arte. En fin, Borja Arbós, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta berriak ekartzeagatik, eta bi aste barru azkenengo denboraldiaren azkenengo programan gurekin egongo zara ere. Eskerrik asko zuri Inigo eta entzule guztiei beti bezala urrengo programar arte. Baita eskerrik asko berrikuspen teknikoan egon den pertsona horri Mikel Carmona izan dena, eta irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldeei programaren emisioa posible egiteagatik, eta baita zuei ere gure entzulei saio hau entzuteagatik. Urrengo saioa bi aste barru izango da, baina bitartean sarean zehar.eusen gaude, baita Twitterren, eta jazta, bi aste hon izan, gozatu, disfrutatu egin gauzak, eta urrengora arte, aio!